Amar, 100%. Amar. Bederatzi, 6. Guztetan jatzu, zebereko jaiak? Zenbat, pillo? Bai. Ba, orduan igual, askoz gehiago, ez da? Igual jarriko txeko 10 bat. Base, dire zure herriko jaiek, balora guardozu, sabes? Ambientea, kontzertuek, eta gure txosna. Base daude buru handiak eta zuzena. Herria elkartzen da, eta danon artean egiten ditugu jai politak, giro oso polita sortzen da herrian, eta danon artean, elkarrekin, egiten dugu, urteko gauzarik igual bereziena. Eta ambientea bai da ona. Ambientea ona. Herrikoia. Lagunek azegotea. Ambientea dau musika, dau eiatekoa, dau edatekoa. Hogeita lau ordu, jaiek. Noiz berandu, ez dakigu, eta zelan ez dakigu. Kepa! Ez da hon irakurtzailerik. Pentsetan dugu, zerbeioko ibarrak. Baina izin de, Austarri kulturtaldea. Yeah, right. Austarri kultur taldea. Nork irakurri dauen gaur pregoia, ez da? Ez. Guzartuten gara gela baten, mazorratu behar gara, eta itxen behar dugu behan zuzirian ostean aterateko. Gora Sandoria!